Kaixo, zuek badakizue nora etorri zeaten, ezta? Zuek badakizue musikaz beteriko mundu misteriotsu eta magiko batean sartzea zoaztela, ezta? Eta mundu horretan izaki oso misteriotsu eta raroak aurkituko dituzuela, ezta? Ba, oso aukera ona egin dezue. Ze ziur nago, mundu zoragarri hau, mitologi mundu zoragarri honen zehar, asko gozatuko dezutela. Gainera, suerte ikaragarria izan dezuten erekin topatzez. Zeni, hemengo biztanlea izatez aparte, kreskitin batekin edo zein toki edo momentutan agertu naiteke. Eta horregatik nago saltza dagoen momentu guztietan. Lehen esan dizuedan bezala, mundu misterio txonetan, gauz magiko piloa gertatzen zaizkigu. Baina, inoz ez gendun lortuko musikarik ez bagenu. Horregatik dare beti, kantari da dantza eta kantari da... Ta orain? Kantari diotela? Entzuten dezute? Gure sorginak ari dira abesten. Gure astapeneko sorgintxoak hain zuzen ere. Errezen ituzten sorginak abesten. Ezagutu nahi dituzue? Etorri nerekin, kriskitin bat egingo dut eta txas batean antxe izango gara. Goazen kriskitin! Loturik, baina bihotza ro, euskeraz oiuka. Sorginen oinordea garagu, erretzen dituzten sorginen erratzagu dauzkagu. Erretzen dituzten sorginen harima ez da galdu, erretzen dituzten sorginen irrifarra garagu. Zer iruritu zaizuen nola besten duten gure sorgintxoak? Ederrak dira, ezta? Ez dia bildurgarriak jende guztiak esaten don bezala, ez? Maitakorrak dira. Eta sortzeko ahalmena dute. Horregatik da sorgin hitza. Bazenekiten hori? Ez? Orain badakizue. Gure mundu honetan festazale tope gea. Bai. Festazale tope esan dizueten bezala, musika bait da gure bizitzeko osagarri garrantzitsuena.
Eta orain festa esan detela, orain dela gutxi inauteriak ospatu genituen. Earki pasatu genuen. Han elkartu ginen mundu mitologiko izaki guztiak lantzeko kaleetan. Kantari eta dantzan da, earki. Antxibili ginen inauteriaz gozatzen irrintzita algara batean. Aizue, nahi aldezute nere kriskitin batekin denboran zehar atzea egitea eta lantzeko kaleetara joan berriro inauteriaz gozatzea? Ez? Bai? Preparatu eta heldu fuerte, Lantzeko kaleetara joango gara eta han kaleetan zean gitarra eta flauta ongo dire lantzeko inauteriaz goz. Preparatu, kriskitin! Zer iruditu zaizue? Hau giroa, Bueno, orain, gure zaletasunak azaldu izkizuetela, gure mundu magiko misterutxo eta mitologikonen izakiak aurkezten hasiko naiz. Ondo iruditzen? Eta nondik hasiko naiz? Bai! Gure izakirik handienetariko batetik hasiko naiz. Erentzugea! Pentsatzen dut danak bilurtu ingo zinetela. Baino ez bilurtu, Zen aiztak ondaira esan, Aralarren San Miguelei eta Teodosoi lapurra saldu zitzaiela erentzugea, eta Teodoso kakatu zola libratzeko lapurra izatez, ez da oso kondaira fidagarria gure mundu honetan. Ze gure erentzugeak entrenatuta daude. Bai, entrenatutak. Eta zuen munduan esaten dezuten bezala, pro batzut dira. Eta oso leialak dira, eta txetxintxoak. Eta, entrenamendu hauek gure munduko izaki desberdinak burutzen dituzte. Beraiek erakusten die, egan egiten piruetak egitez, eta sua butatzen dutenen, borabiak egiten. Eta noski, entrenamendu hauek burutzeko, musika behar da. Eta pianoren eta akordeoaren doinua zain zuzen ere. Nahi dezute? Entrenatzen duten zelaira etorri? Bai? Heldu fuerte, Heldu fuerte nei, eta joango gara erentzugeak nola entrenatzen duten ikustera kriskitin batez. Bertan egongo die, pianoa eta akordeoia, nola entrenatut zure erentzugeaz goz. Heldu fuerte, kriskitin!
Zer, ikaragarria ez da? Bai, o ez? Izan zuten, nola, oso emozio puntua. Manekin gustatuko zitzaizuela. Pentsatzen dut, jakingo dezutela. Baina gure mundu magiko hontan eta misterio txontan danak magia egiten dakigu. Eta euskal mitologiko izakiek garela ere jakingo dezute, ezta? Baina hala ere beste mundu batzukin edo herrialde edo herritako magia dakienakin elkartzen gara. Bai, gizakiekin magia egiten baldin badaki ere elkartzen gara. Adibidez, burua etortzen zait, eta esango dezu zergatik juntatzen zate gizakiekin. Darten behin gure magia, pozimak eta konjuroak elkar banatzeko. Eta hori esaten nizuena, oraintxe burua etortzen nahi zait, orain dela gutxi, herrialde baten egon nintzela gizaki oitako batekin. Oso jatorra eta oso aztiona zana. Seguro nago, izena esan ezkeo, danak ezagutzen dezutela. Ezagutzen aldezute Harry Potter? Bai, ez da? Berarekin egon nintzen. Bai, antxe onginen, trompeta eta tromboiaren doinuz magikoz magia egiten. Aizue, nire lagune da. Nahi aldezute Harry Potterrena joan? Bai, ez du ematen nolako indarrakin. Nahi aldezute Harry Potterrena? Bai? Bueno, heldu fuerte eta joango gara, trompeta eta tromboiaren doinu magikoaz lagunduta magia egitera? Harry Potter joz, guazen eta heldu fuerte, bagoaz? Bai, guazen kiskitin! Orain aurkeztuko dizuedan izakia, oraindik interesgarrigoa irudituko zaizue. Seguro entzun dezutela beraretaz hitz egiten. Bera, akerbeltza. Entzun da zeukezuen, ez da? Bai, ez da? Eta bere izenak dion bezala, akerburua du. Eta beltza da. Berak zaintzen ditu gure mundu hontako animali guztiak eta babesten ditu. Eta sorginak asko miresten dute. Eta agurtzen dute. Lehen garai bateko sorginak musu emanez ipurdian agurtzen zuten. Baina oraingo sorginak ez dute ja hori egiten. Baina esan beharra dago, akerbeltzek gidatzen ditula akelarreak. Bai hoxe, hortxe ongo da bere hankakin nola ibiltzen da. Plas, plas, plas. Aizue, nahi aldezute akerbeltza gure animalia zaintzen da ontokira joan? Bai, bai, hortxe ongo da gure animali guztiak babesten bere doinu gustokoenakin, dekerridan sasofoia eta karinetarekin. Baina, aizue, juten bagera,
urrutitik eta isiltasun osoz, Bai, guazen gozatzera, dekerri danz, klarineta eta saxofoiarekin, gure akerbeltzarekin. Guazen kreskitin! Pertsonai interesgarria gure akerbeltz, ezta? Bai, eta konturatu zeate ezta, zen magia egin dezakegun musikari esker. Ezta, zen musika bizipoza da, musika, ze ingo gendungu musikari gabe gure munduan. Gure mundua ilun eta goibel izango zan. Baina ez da horrela, eta beti izango dugu musika, eta horregatik zoriontsu izango gea eta pozik biziko gea. Zelen esan dizuetan bezala, gu bizitzeko osagair garrantzitsuena musika behar dugu. Eta horregatik, egunen behin, kalez irtetzen gea, musikarekin gure ahalmenak eta magia eta inderberritzeko, eta galdu ditunak berreskuratzeko. Eta txistuaren eta txikitisaren poderioz egiten dugu. Eta txoritxoak egandaren bezala triangelu borobil, Bai, orain da ordua, gure ritualaren ordua. Nahi aldezuete gaur batu gurekin gure rituala egiteko? Nola? Bale, guazen danak, eta kalez-kale indar berrituko gea, trikitixa eta txostua esoint barkatu. Ja, nerviosa jartzen naiz eta trikitixa eta txistuaren doinu magikoaz, kalez-kalezko. Guazen danak, bi, kriskitin! Iepa! Aizue, ederra benetan, ez da? Ez? Behin, beste mundu guztitako izaki pilokin elkartu ginen. Eta danak hortxe ingendun errituala danak berreskuratzeko ahalmenak eta elkarbanatzeko gure magia. Eta gure muruko marik, beak duen ahalmenarekin, eguraldi zoragarria ekarri zigun. Bilaino beltzetozten nahi, putz eginez.
Eta gero, leitzara eraman gintuen danai, bere irrintzi porodaretxo batekin. Tantxe izan ginen danak, Dultzaina eta Tabalaren doinuaz, kalejira erraldoi bat egin ez da gozatzen. Nahi aldezute, denboran zeharratzea joan eta momentu zoragarrita bakarra hori berbizitzea? Hola bai, nola? Bale, orain eramango zaituzar, Leitzako kaleetara, kriskitin baten bitartez, Dultzaina eta Tabalaren doinuz, Leitzako kalejira joz, guazen kriskitin! Orain aurkeztuko dizkizuedan izakiak, bai direla ederrak. Jarri Belarri Erne. Entzuten dezu errekaren hotsa, ezta? Erreka zuloetan eote asko gustatzen bai zaie gure izaki hoiei. Horregatik ekarri zaitu ez dedonea. Badakizu nortzu diran? Lamiak dira! Hortxe ongo di erreka zuloan, beraien hile hori eta beltzak luzea beraien urrezko raziekin horrazten. Plas! Eta beraien ateankak batzuetan hauntzenak eta beste batzuetan txerrinak lurte urpetan sartuta. Eta, badakizue, oso ederrak diela. Eta gizakiak maitemintzeko, ahalmen ikaragarria dutela. Baina hori gertatzen danen, ezinezko maitasuna gertatzen da. Lamiak ez dielako izakiak, barkatu gizakiak, eta orduan izaera desberdina dute. Beraiek ere, zubiak, gazteluak eta elizak sortzeko kriston ahalmena dute. Eta lan hori gau baten burutzeko ahalmena dute. Eta gainera, beraiek sortutako zubiak ez dira inoiz puskatzen. Ez hoixe. Orain, hortxe ongo die. Entzuten dituzue? Behaien biolin doinukin horrazten. Guazen, gerturatu gaitezen eta liluratuko gaituzte. Bai lamiak eta bai biolinaren doinu magikoa lamiaz goz. Etorri, kriskitin.
lamiak ezta. Eta biolinaren doinoarekin gainera, oraindik zoragarrigoa. Bueno, konturatzen zeate ezta, behin eta berriz esaten ari naizena ezta, ze garrantzitsu edan musika gure munduarentzat. Eta beste mundu guztientzat ere, ze musikak bizirik sentiarazten gaitu. Triste gaudenean. Pozik gaudenean. Zerbait ospatzeko dugunean. Edota ezerrez ospatzeko dugunean, musika entzuten dugu. Edo musika jotzen dugu. Eta doinu horiek berpiztu egiten gaituzte. Belarrietatik sartzen dira, eta gure odolan barrunen iten dute brrrr, eta berpiztu eta bizirik sentiarazten digute. Ez alda horrela? Ba ez du ematen, ez alda horrela? Eta zuek ere, hemen gure mundu magiko eta zoragarri hontan ikusten ari zareten instrumentun bat jonai balin badezute, aukera badezute. Beasaingo erreinura joan beharra dukezue. Eta bertan, San Martingo plazan, musika eskola bat dago. Loinaz musika eskola. Eta bertan, gizaki batzu dare pazientzia hundikin, oso ondo erakutsiko dizuena, musika egiten, musika sortzen. Bai? Bueno, eta orain ja, mundu misterio txuta magionen zeharreko bidaira amaitzeko, urrengo izakiak aurkeztuko izkizuet, baino ez dizkizuet izaki guztiak aurkeztu, ordun beste batean ere bueltatu beharko zeate, bale? Bai? Arkita ordun ja besteak ere aurkeztuko izkizuet. Baina, bueno, ja bukatzeko gaurkea, gure izaki biurrinak aurkeztuko izkizuet. Behaiek iratxoak dira. Oso izaki biurria dira, talde batera eta beste azkar mugitzen dira. Eta naiz eta txikiak izan, kriston indartsuak dira. Bai, iratzetan bizi dira, eta horregatik iratxo izena. Bai? Bueno, baino garrantzitsuena eta zoragarriena ez dizuet esan. Perkusioarekin doinu zoragarriak egiten dituzte gure iratxoak. Nahi aldezute beraiena joan eta gozatu? Bai? Bagoazen orduan perkusioaren doinu magikoarekin iratxoa joz. 1, 2, kreskitin! Bueno, iritsi da agurtzeko momentua. Bueno, baina esan diaze berriro etorriko zatela bestegun baten, ez da? Izaki besteak aurkeztea eta ordun pozin hau. Baina, bueno, ezen nahi agurtu, lehenengo eskerrik asko batzuk eskatu gabe. Lehenengo, eman gabe, barkatu eskatu, nahi badia zuen ere eskerrik asko esan, pozik, baina lehenengo eskatu ingo ditut. Eskerrik asko, zuei guztiei, honea etortzeagatik eta nei bidai zoragarri honetan,
laguntzaatik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko ere, Beasaingo Loinaz musikaskola, lehen esan dizueten gizaki pazientzidon oiei, Loinaz musikaskolako irakaslei, hain ondo erakusteagatik musika sortzen, musika egiten, berarik gabe zingo gendulako mundu hau izan. Eskerrik asko irakaslei. Eta eskerrik asko haundi nahi. Eta txalo zaparra da haundi, baino haundi, eskatu nahi dizuet gure musikarientzat. Txalo baino haundi. Beraiei gabe, ezin bai gendulako izan, eta ezingo ginelako bizi holako mundu zoragarrian. Ze mundu magiko musikaz beterikoa eta misteriotsu hau, benetan dagoen mundua da, ez da. Edo ez. Hala bazan, edo ez bazan, sor dadila kalabazan, eta irten dadila Beasaingo Loinaz musikaskolan. Eta orain bai, akelarrean noan nere astapeneko sorgintxoak hor daudeta. Musu handi bat eta hurrengor arte, kriskitin! Baina kiontzat ro euskeraz oiuka. Sorginen oinordea garagu, errezen ituzten sorginen erratzagu dauzkagu. Errezen ituzten sorginen harima ez da galdu, errezen ituzten sorginen irrifarra garagu.